Espainiako gobernuak bereiziki ezjakintasuna ageri du Euskal autogobernuarekin berriro ere, bai eta sekulako errespetu falta ere. Gure erakundeen antolaketarekin, araubidearekin eta funtzionamenduarekin inoiz ikusi gabeko errespetu falta ageri du Espainiako gobernuak, jakinik horrez gainera, gizartearen errespetua irabazita daukatela gure erakundeek euren eraginkortasunari esker. Espainiako gobernuaren jarrera onartezina da, arrazionalizazioa aitzaki gisa erabiltzen du, Gernikako estatutua berriro ere larriki urratzeko. Eusko Jaurlaritzak Espainiako gobernuaren jarrera unilaterala salatzen du, eta berriro ere elkarrizketa bideak planteatzen eta eskatzen ditugu, aldebiko batzordeak eskaintzen duen moduan.